Joan esaten, bale, ez que noa konpartidu behar daz gauzek eta ezin dute egon. Pasa. Hiru, bat. Bederatzi. Hamar, bederatzi. Katu.
Bai, 12-9. Tamar. Nokin daule nengoan. Gorra zu esaten. Zuok. Vale, on neure. Apa egin eta? Aintza, hoi. Hai? Ziruen? Bai? Venga, va, bigarrena, 0-0. Use. Batut. Bana. Vivat. Dime. Kampuan. Biru. Se. Laugi. Laugi. Lauiru.
Laune. Lau bost. Bosna. Seguimos. Seine. Zazpi sei. Zazpine. Zortzi zazpi. Bederatzi zazpi. Luze. Hamar zazpi. Meika. Hamaika zazpi. Hamaika zazpi. Hamaika zazpi. Gazte bat.
Zuok aukeratzen duzu. Ahora está bien, es empate, ¿eh? Bai. Venga, 0-0. Amaikara, ¿eh? Batuz. Bana. Vivat. Hiru bat. Lau bat. Bost bat. Bost bat. Luzek. Sei ez da? Sei bat. Zazpi bat. Ondotik 2 metroz zuela eskuoloikoa. Gero ez da nesazia, la mierda. Bizita, Zortzi bat. Bederatzi bat. Hamar bat. Mikelek eta Fierrustak Europako zirkuitoa. Zene viaje nos Europako